Bueno, arratsaldeon berriro kuadrilla, hirugarren saioa ja, igandea, beste aste bat. Bueno, ja gitxinaka aurrera egiten goaz. Bueno, gaurko saioa kartela ikusi baduzue, badakizue. Oiane Balero egongo da gurekin, bere Euskal Langile Andreak liburu aurkezten. Gero bebai Trapnaldoko lagunak, memelariak, eta baita bukaeran raperuren kontzertua. Bale? Beraz, hori, eskerrik asko ikusten zaudeten guztioi, hori programa bakoitzean saiatzen abil, gauza berriak sartzen, gero komentatzen joango naiz, eta besterik gabe, kuadrilla, eskerrik asko etortzea gaitik, eta Oianeri hasiera emango diogu, bale? Venga, espero danok ondo egotea, eta disfrutatu Oianeren elkarrizketa. Vale, pues ba. Bueno, eta esan bezala hemen daukagu Oiane, gure auzokidea, historiagile eta idazlea. Orain honetan, liburu bat idatzi digu, Euskal Langile Andreak, eta, pentsatu dut ideia ona zela, bera ekartzea, apur bat liburu horren inguruan hitz egiteko, eta, nondik norakoa kontatzeko arraton, Oiane? Kaixo, zelaieta. Bai, zer zelan zaude, zelan dara mazue konfinamendua. Bueno, ja luze txoa egiten ari da, baina egia esan, ni alde zaharrekoa naiz, baina orain ez naiz bizi alde zaharrean, baserri batetan bizi naiz, mendi puntan. Orduan ikuste dut hemen baditugula, beste baliabide batzuk, itxialdiari aurre egiteko. Orduan, beste batzuen egoera ikusita, esan behar dugu guk hemen nahiko ondo gaudela ezin gara kexatu. Ondo, eta osasunez eta ondo, ezta? Osasunez ondo, telelana egiten, eta hemen, itxita, baina, behintzat, noratera, eta berdea ikusteko aukera daukagu, así que ondo. Oso ondo. Bueno, Euskal Langileak, Oiane, zelan animatu zinen gai honen inguruan idaztera? Zaila esan behar da, ez? Horren gai zabala tratatzea. Bai, esan behar dut gai honekin hasi ginela aspaldi danik. Liburu hau da IPS-eko beka baten emaitza, eta, pentsatutakoa baino gehiago luzatu da prozesua. Eta, ikusi genuelako batez ere, genero ikuspuntutik idatzitako hainbat lan historiografiko badaudela, baina, osotasunean lantzen deo zerren utxunea sentitu genuen. Hau da, 200-300 urteko historia laburbiltzen saiatu gara liburu honekin, eta bai ikusi genuen, zeudela, mikrohistoriak, ez, basauriko emakumeen historia, trantsizioan, tarte kronologiko eta geografiko oso txikitan. Orduan, uste genuen, zegoela horrutxune bat, eta hori osatu behar zala, ez, behintzat, Euskal Herriko emakume langileen historia, antzinako erregimenetik kapitalismorako bilakaera hori, bainetik baldin bada ere jasotzen zuena. Eta hori izan zen abia puntua, orain dela urte batzuk, ez dute esan nahi, noiz hasi ginen, baina, prozesua luzatu da, bai. Gora bera gogoratzen dut hasi zinen. Bai. Liburuan sartuta eta hori apurtxu bat. Badaude informazio iturri nahikoak eta badaude baliabideak horrelako gai bat tratatzeko momentuan, informazioa non topatu eta... Bai, egia da, historiografia tradizionala, gizonezkoen ikuspuntutik kontatuta dagoela. Guk liburu hau egiteko, batez ere, bibliografian oinarritu gara. Ez dago ikerketa bat liburu honen atzetik, baizik eta, besteek jaso duten horietaz baliatu gara, bilakaera oso bat osatzeko. Baina, egia da, gero eta gehiago aurrera pausoak ematen ari direla emakumeen historia osatzeko, eta artxiboetan ere oso sakon bilatu behar da emakumeen historia, edo herriaren historia ere bai, jaso alizateko, ze normalean historia, irabazleen historia, leinuen arteko gerren historia, eta elite baten historia kontatzen duelako, ez? Baina, nik uste dut, gero eta gehiago hausnartzen ari garela, ikertzen ari garela, emakume genero ikuspuntuan oinarrituriko historiografia batetan, orduan, nik uste dut aurrera begira badagola, panorama hobeago bat. Liburua beste karpentxo bat guzti honeri, ezta? Hori da. Oso ondo.
Eta, bueno, liburuan garrantzi hartzen du, zapalkuntza hirukoitzaren gaia, eta zer esan nahi du apur bat honeko janen? Bai, bueno, liburuan bertan, hemen dauka liburua, ez dakite besteok ikusi duten, Euskal Langile Andreak du izenburua antzinako regimenetik kapitalismora. Eta horra gertzen zaizkigu, zapalkuntza hirukoitzaren hiru terminoak, Euskal Langile Andreak, ez? Euskaldun gara, nazio ukatu baten parte gara, eta hortaz zapalduak gaude, langile gara, langile klasekoa gara, gure lan indarra saltzera behartuta gaude momentu horretatik, eta hortaz ere zapalduak gaude, eta andre edo emakume gara, eta genero zapalkuntza pairatzen dugu. Orduan, bueno, pues ikusi genuen beharrezkoa zela, zapalkuntza hirukoitzan oinarrituriko, bueno, pues, teorizazioa, eta bueno, pues, bilakaera jasotzea, ez? Antzinako regimenean hasten dugu liburua, batez ere ikusteko gero kapitalismoak zenolako aldaketak ekarriko dituen. Orduan ikusten duguna zer da? Antzinako regimenean pues, jendea oro har euskalduna zen, euskaraz hitz egiten zuten, foruetan oinarrituriko jendarte sistema bat irudikatzen du, batez ere aberastasuna lurrean oinarritzen zen, eta, bueno, pues, baserri egituran eta autosufizientzian oinarrituriko, bueno, pues, ekonomia bat irudikatzen du. Guzti hori, bueno, pues, sistema kapitalistarekin amaitzen joango da, esan dezakegu 19. mendean izango dela trantsizio hori, sistema batetik bestera, gurean behintzat, eta gitxika, bueno, pues, kapitalismoa garaia aterako da, 20. mendean zehar ere, bueno, pues, hainbat aldaketa emango dira, eta bukatzen dugu liburua 70. hamarkadan. Hain zuzen euskal feminismoa sortu eta jaiotzen denean. Orduan, bueno, pues hori izango litzateke liburuaren 300 urteko historia, gitxi gora bera, labur biltzen da sintesi bat egiten, Bai, claro. bai. Noiz hasi ziren olan Langile Andreen lehen kontzientzia prozesuak eta hoianen? Bueno, a ber, zuk esan dozu, prozesuak dira, ez dago egon batetik bestera sortzen den ezer. Orduan, bai ikusten dugu, gure herriaren bilakaeran, hiru zapalkuntza horietan, bueno, pues bilakaera ezberdinak egon direla, ez? Nik esango nuke, pues euskaldun izatearen kontzientzia askoz azkarrago garatu dela, eta nazio zapalkuntzaren kontzientzia ere bai, eta langilegoaren kontzientzia ere askoz azkarrago garatu dela. Ez dira hirurak bueno, pues elkarrekin garatu, eta bueno, nik jarriko nuke 60. hamarkada, 70. hamarkada 20. mendekoa, bueno, pues, feminismoarekin batera, horre, bueno, pues, kontzientzia sortze prozesu bat hasiko delako, ez? 78ko maiatz famatu horretan adibidez, bueno, pues, hainbat emakumek parte hartu zuten, eta esan zuten, bueno, pues, hori esala izan nahien iraultza, adibidez. Oso iraultza maskulinoa zala, bueno, pues, haiek 2. mailako lanak egitera bidaltzen zituztela, ez dakitak jasotzera, edo, bueno, pues, horrelako lanetan. Eta hortik abiatu zen ikuste dut, bueno, pues, Ipar Euskal Herrian batez ere, lehenengo kontzientzia prozesu potentea. Egia da 20. mendearen hasieran, bueno, pues, batez ere kulturari dagokionez, eta hainbat lan egin zituztela, bueno, pues, emakumeek ikastolen sorrerarekin, eta, bueno, pues, beste hainbat jendarte esparruetan, baina behintzat kontzientzia feminista nik kokatuko nuke 70. hamarkadaren bueno, pues, urte horietan. Oso ondo. Bueno, eta urteak aurrera doaz, eta, bueno, prozesu historikoa hurbiletik jarritu eta gero ze hausnarketa ateratzen duzu apur bat, hogeita bat mende hasiera honetan, Euskal Langileen egoeraz, garapenaz, eta, bueno... Bai, bueno, pues ikusten dugu gauzak aldatu egin direla, baina ez horren beste. Aurrera pausoak eman dira, argi dago atzera begiratzen baldin badugu, bueno, pues gaur eguneko egoera sozioekonomikoa ezberdina dela. Baina ikusten dugu bai, bueno, pues hainbat gauza bere horretan mantendu direla. Ez dakit, lanpostu feminizatuetan, ez? Garbitze, zaintza eta, bueno, pues etxeko lanen jarraipen bat suposatzen duten lan guzti horiek, merkaturatzen direnean, emakume aurpegi hartzen dute, eta, bueno, pues piramide sozioekonomikoaren beheko partean kokatzen dira. Hau da, bueno, pues lan baldintzak kaskarrenak izango dituzte, askotan merkatu beltzean lan egin beharko dute, eta, bueno, pues guzti hori, gaur egun ere ikusten dugu. Ikusten dugu beste prozesu bat ematen ari dela, 21. mende horretan, lehen guk geuk bertako emakumeok egiten genituen lanak, bueno, pues gaur egun igual etorkinek betetzen ari direla, gure aitona amonak nortzu zaintzen dituzten besterik ez dugu ikusi behar, edo, bueno, pues beste hainbat esparru, ezta? Orduan, bueno, pues horrek erakusten digu sistema kapitalistak badituela baliabideak, zapalkuntza bere horretan mantentzeko. Formak aldatuko ditu,
baina azken finean zapalkuntza bere horretan mantenduko da. Eta hori oso argi ikusten dugu, hori lanen feminizazio horiekin, kristalesko zapai famatu horrekin, badirudi, pues, gora jotzeko aukerarik ez daukagula, eta bueno, pues, ni nabarmenduko dute batez ere, hemen gauden moduan gaudela, hau da, aurrera pausu guzti horiek egin ditugula, gure aurrekoek borrokatu dutelako. Eta etorkizunean egongo dira, pues, egongo diren moduan, guk gaur egun egiten dugunaren arabera. Orduan nik azpimarratzearren, borrokak merezi duela, eta borrokaren bitartez egiten dugula aurrera historian. Hombre, argi dago gaur egun ere emakume izatea zapalkuntza bat suposatzen duela, gizarte matxista honetan, bueno, baita zoritxarrez euskaldun eta langile izatea. Orduan badago borrokan jarraitu beharra, ez da bian, Bai, noski baietz badaude, hainbat gauza egiteko, oraindik, pues, jendarte sistema kapitalista patriarkal baten bizi gara, eta hori, pues, borrokaren bitartez irauli beharko dugu, ez dago besterik. Bestela, hau da, balantza bat moduan. Orduan, zuk irabazten duzun hori, pues, zuretzako izango da, eta bestela, haiek irabaziko dute. Bai. Bueno, oso ondo, Jane. Hola, apurtxu bat labur bilduta Euskal Langile Andreak liburua, apur bat azalduta nondik norakoak. Plazer bat zurekin hitz egitea, eta besterik gabe, besarka ondio bat eta eskerrik asko, Jane. Izuri zelaieta animo horra aldezarrean zaudeten guztioi, eta mozu bana. Vale, ni pendiente daukate liburua badaukat apalean, baina honaiz pelikularen zai, eta ez denez irten, irakurri beharko. Claro. Hor daude, produzitzen daude. Igual emetik hilabete batzuetara, pelikula gongo da, baina momentuz, liburu irakurri. Mi eskero, Jane, eta besarka ondo. Zeuri, agur zelaieta. Bueno, gente, oro, Jane. Nik uste dut, 9 minututan ezin dela hobeto azaldu. Haupa, Jane, hor zaudela, haupa, negro, Maialen, haupa, gentuza, eskerrak zuek zaudetela ikusten. Bestela, hemen familian gaude. Eta hori, gaurre ja 3. saioa da, joan naiz, espero dut konturatu izana programa bakoitzea, gauza kapurtxu bat hobetzen joan direla, behitu orain San Antoneko zubian nago, eta gauza ezberdinak, elkarrizketak... eta esan bezala programarekin bukatzeko, gaurkoan eta bar, behitu orain fallo tekniko. Orduan pentsatu dut, 3. programa honetan azaltzea apurtxu bat zelan egiten dudan programa, eta ze baliabide erabiltzen ditudan askorik jakin gabe. Lehenengo eta behin esatea, dena dagoela YouTubeen, dena dagoela internetet, Googleri galdetu, al gran sabio berak azalduko dizue, edo norbaitek denbora aukidu bideo bat grabatzeko zuei azaltzeko. Ordua, aldatuko dut pantallita hau, ona pasatuko gara, ni hemen nago, eta joango naiz gitxinaka igual azaltzen, bale? A ver, behitu. Ikusten duzuen bezala, hemen programa ezberdinak ditut, ez? Droidcam Client, programatxo hau orain azalduko, errepaso bat egin dugu guztien. Droidcam Client, Split VCam, Vegas Pro, Prims Convertidor de Video, Photoshop, ezagutuko duzuela guztiok, eta OBS Studio. Vale, lehenengo eta nik ez daukat ideia askorik, peina, segurazki beste jende bat egongo da, askoz gehiago kontrolatzen duen, eta nik, ditudan baliabideekin hau egitea lortu dut. Lehenengo eta behin, detailetxo bat, Droidcam Client. Zabalduko dugu, behitu programatxo hau, zer egiten dugu programatxo honekin. Ikusten duzuen bezala, hau da nire benetako irudia. Nik atzekaldean tela urdin bat daukat, ezin dut kamera mugitu, baina, hau da nire benetako irudia. Zer egiten dut programa honekin? Nire telefono mugikorra webcam bihurtzen dut. Orain denok ditugu kriston kamerak telefonoan, eta ez da behar webcam bat erostea, elkarrizketak egiteko ordenagailu bitartez, edo zure bideotxoa grabatzeko, telefonoarekin webcam bezala aritu zaitezke. Ikusten duzuen bezala, nik hemen daukat mikroa, hau da nire benetako irudia, eta teloi urdina. Orduan, Droidcam Client gogoratu hau oso praktikoa da, bideodeiak egiteko ordenadoretik, eta bar, instalatzen duzue, oso logikoa da, wifi bitartez edo USB bitartez mugikorra konektatzen duzue ordenadorera, eta zuzenean kamera bilakatzen da, eta listo. Bale? Droidcam Client gogoratu. Ez dut asko sakonduko programa guztietan. Split VCam, una maravilla. 4 euritxu pagatu behar izan ditut,
honekin hau lortzen dugu, bale? Ikusi duzu lehengo irudia, hause, tela urdina, mikrofonoa, eta batean, pom, San Antoneko zubiragoaz. Nahi dugu, venga, joango gara, saspikatuko 10. urte hurrenera. Saspikatuko 10. urte hurrena. Birara, pote bat hartzera. Biran, pote bat hartze, venga, saspikatu, bum, soloko etxe, venga, pam, bale? Venga. Oian ere, liburua. Hordeko, Gudrek, Split VK, bale? Hau, ez da zertan teloi urdinak behar, hobeto lortzen du efektua, eta marabila bat da. Oso erreza da doan topatzea interneten, eta hau da, izango litzateke bideoak editatzeko, bale? Nik ja daukat kamera, komentatzea, elkarrizketak ezagutuko duzuela, Jitsi-Meet aplikazioarekin egiten ditut, guztiok erabiltzen gabiz, horrekin grabatzen dut, eta gero, gainean plantillatxo bat ipintzen dio, efektu hori bilatzeko, bale? Baina, Jitsi-Meet ez dut sakonduko, guztiok egin ditugu bideodeiak horrekin, eta, hau da bideoak editatzeko programa, bale? Oso simplea da, adibidez, hartuko dugu Aritz Argote, lehenengo saioko bertsoekin, hartzen dugu hemen, eta hemen daukagu Aritz Argote. Venga, Arrieta, makina, pum, hemen daukagu, Arritaren bideoa, eta gero milaka efektu daude, milaka historia, eta bar. Oso simplea da, tutorial pilo bat daude interneten, Landerrek esaten zian bezala, miralo en YouTube, dena dago, edo zer gauza, eta oso simplea da erabiltzeko, bale? Orduan ja daukagu kamera zelan egin, bideoak zelan montatu. Hau, oso programa simplea, interneten badaude ere doan online egiteko, Prims konvertidor de bideo. Hau da, batzutan bideo bat deskargatzen duzu internetetik, eta formatua ez da egokia, edo pasatu behar duzu beste formatu batera, Sony Vegas delako honetan orain erakutsi dizudan programan erabiltzeko, hemen daukazue, eta gero, hemen daukat Photoshop, denok ezagutuko duzu, ez dut zabalduko, ze memoria asko hartzen du ordenadorean, eta ez blokeatzeko zuzeneko hau, azkenengo apainotxoak egiteko, elkarrizketatako fondoak, eta guzti hori, bale? Eta gero daukagu OBS Studio, hau da, kriston inventoa. Honekin zer egiten dut, nik nahi duan guztia zuzenekora pasatu. Hemen, karratutxo honetan agertzen ari den oro, agertzen da zuen telefonoetan, zuzenekoetan, bale? Hau alda YouTuberekin egin, Instagramekin, sakondu behar da horretan, baina, hemen ditu nik estena ezberdinak, eta hemen noa gauzak jartzen, orduan zuzenean egiten noa guztia. Hau da erabiltzen duan guztia, bale? Zalantzaren bat balin baduzu ez luzatzeko, galdetu, tal, programa bakoitza gauza baterako balio du, eta listo. Bale, honekin azaldu dizuet, detailetxo bat bai erakutsi nahi dizuet, nahiko garrantzitsua eta kuriosoa, behitu ze gaztetxeroa den guztia. Hau da, nire telefonak eusteko inventoa. Honeri tubo luze bat jarri aldiozu, eta egin palo selfie bat. Interneten ikusi nuen bebai. Nik orain ezin dut kendu nire telefonoa, daukat hemen sartuta, klak, eta behitu bideodeietarako, eta guzti horretarako, behitu ze simplea eta ze guapoa. Listo, bale, hartzen gara martxan. Beka, kristot txapa eman dizue dara, badakizue puto zelaieta, baina, zalantzari baduzue eta ne baduzue zerbait jakin, galdetu arazo gabe. Bale, sartuko gara Tramnaldorekin. Beitu, Tramnaldo memegile bat da, nahiko ezaguna oraintxe bertan interneten. Hemen jarriko dizkizuete bere adibidetxo batzuk. Beitu, horreko memeak egiten ditu, apurtxu bat ambiente euskaldun eskertiar horrekin, bromak egiten, eta nahiko polemikoak dira, jendea, edo gustatu edo gorrotatzen du. Tamen erakusten dizkizuete, Progotamar Gear Soul Bask Mature Starter Pack, bertsolari txapelketa nagusia, saren sartzen zarete, gure esku dago, mendira, gauza horiek, which type of Baroque are you today, eta ikusten duzu Furious, Intellectual, no seke mendizale, sexy, badituzte horrelako meme barregarriak, Build University Teacher Starter Pack, ni bakat kuadriako baten baina horrela jantzten hasi dena. Eta horrela putxu bat, bromak egiten, eta orduan erabaki nuen eurei elkarrizketatxo bat egitea, baina
zuten nahi hasieran eta eskatu zidaten kriston anonimatotasuna behar zuten eta bueno, eta azkenean komentzitu nituen eta egin dugu, bale? Beraz, neurri nahiko gogorrak hartu ditugu, sentitzen dut, euren aurpegiak ezingo dira ikusi, euren ahotsa ezingo dira identifikatu. Ze, bueno, nahiko lan gogorra da eurena, euren bizitzak arriskuan daude oraintxe bertan, eta zuzenean, bueno, eurekin elkarrizketara pasatuko zaituztet. Eta egurre, hemen Trabnaldoko peña, tan komuna puta cabra, hori bai. Bueno, eta azkenean lortu dut harremanetan jartzea Trabnaldoko jendearekin, kriston segurtasun neurriak hartu behar izan ditugu, beraz programari formatu aldatzea pentsatu dut. Eta orain honetan equipo de investigación. Bueno, Trabnaldoko kuadrilla, zelan zaudete, zelan konfinamendua? Ondo, ni Arbelebeko pisu bat hartu dut plaza berrian, perfecto kriston biztak, poliziari txarotzen, kanpoan dagoen jendeari txistura egiten eta egoki. Ondo. Eskerrik asko, koronavirusa. Ointxe bertan aprobatu dut batxiergoa. Bai. Alkaizorionak, online edo, ez? Bueno, eta hasiko gara apur bat hitz egiten. Zer da Trabnaldo? Eta nortu zarete, a ver, aquí hablemos claro. Lo que viene siendo Twitter, pues eso. Baina Instagramen. Ikusita dago edo ikusten zen, zegoela utxune bator, eta esaken nuen, izango gara gu beteko dugunak, izango gara gu aitzindari. Hori. Bueno, a ver, izatez, gu normalean bilatzen dugu, ostegunetan, bilatzen dugu free gipuzkoanos bareto bat, osea, gipuzkoaro barek dagoen bareto bat, eta horaz izan dana. Etxeberrik eta errekak hasi zuten proiektu hau, eta besteak sartzen joan gara, eta azkenean hori, boskote bat nahiko majo bat lortu dugu, eta hori, bakoitza dauzka bere gauzak, batzuk PowerPointa erabiltzen dugu memeak egiteko, beste batzuk Photoshop, Meme Generator, el Paint, azkenean, cada uno tira con lo que puede. Ondo. Etxeberri eta erreka zuek hasi zineten honekin? Egia da, hori da. Euskal meme gintzaren aintzindariak gara gu. Bueno, eta askotan naztu egiten duzue zuen memeetan eta, pues, trapa, zergaitik trapa, ¿qué pasa con el trap, peña? Gure ustez, aintzindariak izan gara meme gintzan eta baita trapean ere. Eta uste izan dugu, reggaetoiak askatu gintuen bezala, 2000ko hamarkadan, hamarkada honetan trabak aska egingo gaituela. Eta, bueno, azken finean bebai, estatuko meme gintza asko jarraitzen genuen, nola hori traparekin zer ikusi handia zuela, eta ikusi genuen beharra hori euskaratzeko eta Euskal Herrian egiteko, Euskal Herrian egiteko, eta azkenean hori uztartu ditugu, bai euskal gaiak edo nazio honetan ditugun problemak edo garra egiteko kontuak, eta, horrik hasi zen, eta gero gaur egun guztia da trapa. Egurra, osea, zuek izan zarete apur bat aintzindariak, ez? Bueno, eta izan zuek zaretela ez, Instagramen zarete, munduko egoera soziopolitikoan, zer, animatuko zarete gaur egun egoeraren analizi bat egiten con valorazioarekin, ¿qué sabes? Bueno, nire ustez, hori, azkenean dana da un poco cabronazi kontua da pizkat sozietate honen islada, ez? Dana pillas lo primero que coges, lo subes, eta una puta mierda. Y un grifek esaten du
debería ser muy fácil ser de verdad, pero no es tan difícil. Eta azkenean hori esan nahi dugu, gu azkenean egiten duguna da, gustatzen zaiguna, gure erara, eta ez du followengatik egiten, gu egiten dugu nahi dugunagatik. Sentitzen dugunagatik. Bueno, eta apur bat sartzen Euskal memegintzaren rolloarekin, egia da ez, lehen duela urte batzuetan arte, pues, que era cabronazi, eta horrelako mierdak apur bate estatu mailakoak, eta zuek hasi zarete, Euskal Herriko rolloekin badaude beste memegile batzuk, aipatuko dizkizue batzuk, ni badakit orain dekozuela zuen munduan esaten duzuen bif antzeko bat guztiok Solomo Gangstaren kontra, ¿qué pasa, tío? Está de puta madre hori. Solomo. Eta hori, tío, ¿qué pasa? Zer gertatzen da? Zelan dago perkala beste motekin. Solomo ez da trap. Eta Solomo ez da memegintza. Solomo espainola da. Solomoa bakarrik bukatan. Egurre. Bueno, eta ze beste memegile daude horrela apur bat rollo hau egiten. Laberinto. Laberinto beti gure taldean. Beti. Laberinto. Postina egiten du, baina oso ondo egiten du. Eta zer da, hori. Determino tekniko egiten. Zango nuke, adibidez, shitpostinga da hori. Lo primero que se me pasa por la cabeza, esta puta mierda, me da igual, lo subo. Baina hori, egin dezakezu, baina kalitate minimo batekin. Eta Laberintok... Zelaida jauna, kontutxo bat. Elkarrizketa egingo badi guzu, mesedez ikasi terminoak. Humara haulako nola baitiko maila bat. Yo que sé, pensaba zenida, acabo, ya me voy a informar. No puede venir y no prepararse la reunión. Gero bai hori, esan duguna, komando alboka, haietako batzu bilbotarrak direla, gero egia da hortik daudela maketo, baina horiek, jura, no merece la pena hori. Salopeta Agirre, primos. Horrek bai dauka kalea bai. Bueno, eta zelan ikusten duzu etorkizuna, ¿qué va a pasar con el mundo? Bueno, sin más, egongo dela, bueno, etorkizunean residentzietan lekua egon. Horrein hori da. Piramide demokratikoa asko betu. Hori bai. Obreroak lasai, lanean. Hori da, militarrak, eta PNV-ren hegemonia gutxinaka, peraka joango da. Al final, si se me mueren los suyos, pues... Estrategia politiko bat izan da guztia. Hori da. Bueno, eta bukatzeko, zer esango diezuei zuen jarraitzaileei eta orain entzuten dagoen jendeari? Ni berdikin gauza bat esan nahi dut. Euskal memegintza ez dela ezer. Gon ganaren bora asko memigo gabe, eta inork ez du memigoik egin. Gu goetatu gara, eta Euskal memegintza berdire goetatu da. Bi fakin dugu Solomo Gangstarekin eta hemen gu gaude. Tramnaldo. Vale, zarra. Hori da, zarra. La puta mierda. Vale, zarra. Gipuzkoa da, kale zarretik kanpo. Gauza bat. Hemen aprobetsatu nahi dut elkarrizketa hau, Trapnaldoren partez, Euskal abeslari bati elkartasun eta musu handiena bialtzeko, zehatzo Twitterren jarri zuen Twitter utziko zuela, Instagram utziko zuela, eta bere kontzertuak bertan bera utziko zituela osasun arazoengatik, eta bueno, hori, musu bat Amaia Montero, baitu zaitugu. Vale, Egurre. Musu errefor beretik sortuko dira. Bueno,
Ba, hau kontatu digute Traunaldoko lagunek, baina banda. Jarraitu interneten boka laberinto, komando alboka eta jende hau barre batzu botatzeko eta denbora pasatzeko guapo dago, eta gainera hori gure gaiak tratatzen dituzte eta horrela. Ba hori, hau izan da apur bat guztia gaurkoz, bai komentatu nahi dut azkenengo gauza, gaur egon gara ia Sorian, egon dira Argote, Arrieta eta kuadrilla animatuta, eta ez dut lortuko euren kontrako aurkaririk, urrengorako falta gabe, hasiko du urrengo programan, Euskal Triviala! Urre! Txeko bizitza edizion. Hemen daukagu triviala, pin-pan, olasteko nahi duzuenean, kuadrilla, venga, morea, pum. Zein da Euskal Herriko ospitali jendetxu eta handiena, nik esaten dut Gurutxetakoa, toma. Vale? Osea, que animatzen bazarete urrengoan, Argote, Arrieta eta Iria dituzue zai, aurtengo egunean behineko top 10ko kuadrilla, Osea, que a ver nora ausartzen den. Bueno, ba hori. Besterik gabe, ikusiko gara 23an, 21 eta 22an kultur greba dago, Sarrean Berri telebistan, eta bueno, bai beste hainbat kulturgi greba egingo dute, beraz ez da programarik egongo, eta hurrengoa 23 ostegunean egingo dugu, bale? Eskerrik asko kuadrilla, Upapana, Negro, Maialen, Urko, nor gehiago dago hemendik, lehen ikusi dut, Oiane bebai hortik dago, Traunaldoko kuadrilla, bale? Eskerrik asko, ikusiko gara ostegunean, eta bitartean animo pila bat, ez aspertu askorik, eta raperurekin utziko zaituztet. Topa, gente! Bueno, eta esan bezala programarekin bukatzeko, gaurkoan raperu daukagu gurekin, Peru del Hoyo, arratsaldeon, Peru. Pentsatut zazpikatura joatea zurekin. Perfecto. Medio planes. Etxera. Hori da, kontzerturako... Bueno, zelan zaude, Peru, zelan dara mazu konfinamendua. Ba, bueno, vaya, hombre. Ona. Justo, bueno, sin más, es que justo dauz ditzen kontratatzeko raperu kontzertu baterako edo. Esan marko diet ezetz, konfinamendua dela eta, baina, es lo que hay. Ba, hori, konfinamendua, bueno, pizka moskea hauta, baina, bueno, osasun aldetik ondo, hori da gutxienez importatuena momentuz. Gero ja ikusiko dugu zelan aldatzen diren gauzak, zelan doan aurrera. Baina, bueno, pizka moskeatu eta telebista gabe eskerrak, bestela ja... Bai, egia da apur bat, el dia la marmota dela telebista egunero. Bai. Ja, bakarri YouTube jarri telebistan eta musika entzun, a tope. Ondo, eta zer, badaukazu proiektu edo diskaren bat edo eskuartean edo zer? Ba, bueno, goaz egiten abestia, produktore ezberdinekin. Hasienaz nire baseren bat egiten, ja ospertzen nintzela, esan du, venga, egingo du zeo zer. Bai. Eta ber, ateatzen, bueno, diska ez dakit ateako baduan, baina gutxienez abestiak solte hortik ateako ditut. Bueno, sare sozialetan edo olako plataformetan, ez? Bai, egonaz, hasieran hasi nintzen igotzen, grabazioa, one shot edo zuzeneko grabaketa bat egiten, baina, ez dakit. Ematei pizka pereza gotea hor grabatzen, gero editatzen, no seke, gainera ez daukat ideia putarik bez bidea editatzeaz. Nik baina dena dago YouTubeen, tio. Bai, tio. Denbora gehiago dauka eta saltzen dizu zelan egin. Hori bai. Oso ondo, Peru. Posten naiz ikusteaz, tio, posten naiz dana dentro lo que cabe nahiko ondo joatea. Utziko zaituztegu Peruren kontzertutxoarekin, eta Ester zuzenean ikusteko aukera daukagun. Bueno, a ver, zazpikatu etxean. Gutxienez, zazpikatu etxea bezala kontatzen du, ez? Hori da. Perfecto, orduan. Bueno, Peru, animo pila bat eta egurra, bale? Vale. Venga, bai. Bueno, abestuko ditudan abestiak,
Hirurak PA hil kanpaiak diskan daude, YouTubeen ikusgai, así que bilatu, cada den dioz, ez badituzu ikusi. Julen Albertirekin, gora Zornotxa. Eta, bueno, ikusi dezazuen zelan selektorak eta DJak oso importantak diren. Grabatuko ditut abestiak, inor gabe, así que ez dakit noiz hartuko den basea, ez ezer, ez dakit askotan ez dauz hainbeste baloratuta, eta bueno, horrela igual baloratzen dituzu gehiago, konturatzen bazarete gauza guetaz. Hor da. Zein da gaia, iluntasuna jarraian, alde ilun bat eskaera zaila. Izan alai, giltza galdua da nola ireki oin zerraia. Milakaduna gorpuak odoleiz blai, begiak itxita ez naiz azteko gai, baina laino gorrizko mundu honetan bizitzea da nire naia, ilikan naia, ama eta aita, behar ez delekuan jaio baitna naita, jarraitzen duen gerra honek norbaitek, epaituko duenaren baitan, nire buruarekin ez da baitan, errugabeaku, errudunak amaika, errugabeaku, Europarrak amaika. Abesti hau, Asian, Afrikan bizi den edozein beren historia izan liteke. Eta abestiak dion bezala, bizirauteko egingo dut. Bizirauteko egingo dut. Haiek bizirauteko egingo dute. Eta Europara datoz, hona gu sortutako gerretatik iesi, eta ez ditugu onartzen Europan. Eta haiek bizirauteko egingo dut. Bizirauteko egingo dut. Bizirauteko egingo dut, bizirauteko egingo dut, bizirauteko egingo dut, bizirauteko egingo dut. Pasadira urteak ez nahi zain umea, orain da nire janaria bilatzeko unea, tripa dut gutxik, falta zaikutxi, jausten azteko hilea. Bapatean bigizon heldu, nire eskua heldu, irribarrekin ez sortean irea, agian pizka geldo, baina lehengo bizitzatik urruntzeko behar nuen bidea. Zela, uste nuen benetan, armak hartutan itxen, lapurtzen dendetan, denetan, jendea zauritzen jadanik izen, pozik tripa, bainu beteta, umeek lortutako euneko handiena, laro gehia bitipoentzako zen beti, astutan eukan zer esan aizuen pena, ez jakintasunean bizi nintzen ederki. Alako baten egin ziguten eskaintza nire gurasoen eraileak helburu, haiek hiltzerakoan pasako da ekaitza, Europako gizarte osoa errudun, azken izendatuko zai gure gaitza, gure justizia ja ez da egongo hain urrun, mutilona zara dio herriko apaisak, baina barruti zaume inozentea dugun. Ala basan, ala ez basan, bomba bat jarri nun haien herriko plazan, ginez gainezkagon arte egon nintzenan, gerriko botoia sakatu eta pan, momentuan bizitzakito, kasi vomito, odolez bete eta berri naizito, umeengan nire burua ikusi duze berezi, mendekuak agian ez zuen merezi. Engainatua izan naiz da, bizirauteko egin dut. Jende guztiari dio nask, bizirauteko egin dut. Gurasoak umeengatik apartat, bizirauteko egin dut. Berandu badere parka lagun parka, bizirauteko egin dut. Julen basean, bizirauteko egin dut, bizirauteko egin dut. Pea, hil kanpaia, zuentzako etxetik bizirauteko egin dut, bizirauteko egin dut. Horrela da raperu, mikrofona aurrean bizirauteko egin dut, bizirauteko egin dut, bizirauteko egin dut, bizirauteko egin dut. GG, abesti gogorrak, pea, hil kanpaiak. Eta bueno, hurrengo abestia, pizkara zailagoa, Inkulkado du izena, videoklip oso guapo bat grabatu genuen, Zornotxa aretoan,
Eskerrik asko Zorrotxaretoa. Bertan grabatzen uztagatik. RBPako tartangako ikasle batzuekin. Eta egon ziren dantzari bi, makillajean, pizka dana prestatzen, pila bat lagun. Eta bueno, oso guapo gelditu zen ni, oso pozik gelditu nintzen. Benetan, igual egin dugun lanik onena. Eta bueno, igual ez dauka hainbeste reperkusio, baina bueno. Fuck, modak. Horrela dio. Aita, zer seme zein dara sasera. Ni trebean naiz, balet eta tangoan ez. Baloi baten atzetik horrika alo loko. Aita, ez dut futbola guztoko, komo? Zer dinozu gaurkoan? Talde horretan ez alzaude guztiz erosoak. Ia saski baloia da zurea. No creas posturtekin normala. Egin barza indartxu. Utzitot dakeria begira hasi da Pikachu. Baina nik ikusi nahi dudana da Billy Elliot. Horretako gazte zara zebanik ala diot eta punto, no es tu asunto. Bale saiatuko nahi, suposik egotearren izango nahi soitxeko gai. Bien, avísame cuando decidas ser fuerte. Hasta entonces, no quiero ni verte. 10 urte pasa dira eta jarraitu zun arira. Ordua pasatzen ditu neskei begira esanez. Mira, ese tiene barriga. Y ese más que amigo es una amiga, le critica, que marica. Azkeneko honi egunero jotzen dio bortitz. Sortzu kabilkada eta 11 patada gaur eman diona. Azkenekoa da violentzia izan du beti. Ereduta violentzia berarekin ume bat hildu. Zergatik egin duen ezin du lertu zentralenengo. Baina kartzela gertu 5 urte condena mandan que le arresten. En la cárcel se siente triste como la peste. Me he convertido en lo que un día detesté. Gogoetakin ostean egin du buruaz beste. Edozein mutil gizon baten historia. Oain beste historia bat. Alaiak izan aldira, bestetan tristeak. Baina historia. Egunon printzesa, ze moduz klase giroa prest? Duzu zure Disneyeko bideoa ez da nire estiloa. Printzesa ditu gorrotota, izatekotan nire reinua izango zenan boto tonto. Itxoiek ez nire alboan, horrela inoiz ezara izango modelo famosoa. Aztu horretaz nik izan nahi du mendizalea ez. Zure lekua izango da etxea eta ez airea. Neskazara beraz delikatua, kirola egitea daukazu, debekatua tu lo flipas. Nik egin nahi du judo en mis gustos, yo elijo y tú no. Espero que te quede bien clarito una color. No es el negro, no el rosa. Tal como soy, me considero hermosa. Lo que tú vas a ser es una esposa espantosa. Gona eder bajantzita ama, banoa, ¿a dónde vas con esas pintas? Horrela ezin zara joan, gaueko argizta. Penaren falta te violarán si te despistas. Ama, ulertu, ez dudala beldurrik. Ezin hauzue zuen babespean izan loturik. Indartsua naiz, ta ez konta konturik. Beldurra barrenean sartu nahi ditazula dirudi. Banoa etxe ontatik, en serio te lo digo. Que me dejes marchar, lo único que te pido. Que seas tan fuerte, sinceramente yo lo dudo. En mis miedos yo elijo y tú no. Horrela apurtu zituen inposatutako kate guztiak. Ta egin zuen borroka, danaren aurka. Gogorra bazen ere, bihotzeko batek hil zuen 80 urterekin. Zoriontsuta aske. Hau, inposatutako rolen kontra da. Bueno, bukatzen joateko. Azkenengo abestia presoei buruz edo hobeto esan da zenidei buruz da. Orain gainera momentu gogorrak pasatzen ditugula, ezin ditugu gure familiarrak ikusi. Besarkada bat guztiontzako.
Nahi luzea dutatzean ia Bilbora heltzen. Laster nau etxean ja nengoen aspertzen. Musika mobilean hasi na idazten ezin kendu mina. 19 urte adina idazkera fina dena da berdina. Kostatzen zait baina ekin ez guztia da egin hau da errealitatea. Beste bidai bat bizirik momentu du sortea. Ezin egoniz tapatu onda zintxilik. El dia de la marmota ezin azaldu min mota hau. Zenbat egun zenbat gau bizitza honek naskatzen nau. 40 minutu milaka taupada 1000 kilometro una matada que putada. Baina ala da gauza hauetara oitzen hasi gara. Ata ez hartu balitz bezala ploma. Zenbat puntu zenbat koma. Este viaje no hay quien se lo coma. Para mi vida es la carcoma. Gure maletaria pitona nomada. Batzuen antzera bidei bakoitza diru galera. Tabarruan urduri bera mesedez. Atera zazue kalera gu ez garela. Errudunak mesedez izan zeitezte. Zentzudunak ezaztunaz gratik einbesta morru beti horruka. Gure aurka oiuka zenideta lagunak. Aztuta no amaituko da burruka. Jadanik ahulduta esperantzak agortuta berriro ere. Antzeko letra, a ver si de una vez te penetra en el corazón el asieno. Bien, por donde te quepa entiendo tu dolor, pero por favor respeta a los familiares de los presos, políticos comunes, a todos esos. Para todos como otros más besos, solo me dedico a crear versos mientras otros vuelan sesos, literal o metafóricamente. Me es indiferente vuestra rabia muy presente, vuestra conciencia ausente, o tenéis mucha sangre fría. Queréis quitar de nuestra mente la palabra alegría, me dais alergia. Queréis aparecer en los libros como vencedores, los mejores. Os demuestro con mi voz que no se trata de ganar o de perder, sino de ver el dolor desvanecer y que todo quede grabado en la historia. Ya sé que esto os duele lo de mantener la memoria. Seré breve, deja que mi voz se eleve. Espero que alguno lo entienda y no le llegue el consentido sentimiento que consentido nadie quiere. Yo hablo de odio y yo creo que es obvio, transformado en podio. Cojo un bolio, un lápiz y un folio para apuntar las razones por las que hoy estoy jodido. Y así escribo, mi corazón acelera cuando emigro a este mundo del rap que sin razón dicen que está en peligro. Tenemos que aprender de esto, lo importante es el mensaje, no el resto. Ven a mi viaje hacia lo honesto, a este mar grotesco yo solo te ofrezco letras claras, rimas como balas y alguna metáfora rara. Para nada cara te lanzo en tu cara este rap de bajo presupuesto, rompiendo el silencio necio que nos han impuesto con este texto que no muere. Espero que alguno lo entienda y no le llegue. Sí, el consentido sentimiento que consentido nadie quiere. El puto odio. Yeah. Bueno, hau izan da dana, raperu zuzenean. Eskerrik asko Sarran Berri programari horrelako aukera ematagatik eta egiten duzu lanagatik. Apai, gora zuek. Hau izan da dana, eskerrik asko eta agur. Egurre raperu. ¿Cómo le mete? Oso guapo, Peru. Oso guapo. Ba, bueno, ya está. Bukatu da. Etxeko bizitza momentuz urrengo ostegunean arte bukatuta, ostegunean elkartasun sareko jendearekin hitz egingo dugu. Aste guzti hauetan egiten dauden lana komentatzeko, eta bueno, goraipatzekoa dela orain egoera gogor honetan, eurek dabiltzala hor, jotak lanean, gehien behar duen, auzoan gehien behar duen jende hori laguntzen. Gero bidaia ez dakit nora egingo dugu, baina bidaitxo bat egingo dugu, agian Kaliforniara, agian Fiji irletara, bueno, badaukat sorpresatxeroren bat hor tartean, eta gogoratu triviala, que la petamos trivialarekin, ¿vale? Venga, gente, hau izan da etxeko bizitza, eta ostegunera arte 8:30. Eskerrik asko!